eta pelotari honena. Eta momentu igonenean, zegoenean, Erramonene basarrira etorri zan, gure aitona Luis Etxarrik eta Antxonio Kostaratuna etorri zan. Ni gizta eze zeran zuedi, haure izkirik aso, zeran emozioetan dan hori. Iete, nezako, aiete moduan, aiete ne, biaren etxia, aietera. Ni Eibarren jaixotakuan naiz da gizue moruan, baina aieten ezago beti leheneko berdi izaten da leku guztietan loian ia. Kasolako zarra hori gorena, da no, kasolakoa mundukua. La palabra, la llamamos.